Kaixo artistak, zelan zoazte irakurketekin? Ziur nago pilo bat irakurketa egin dituzuela. Gaur, beste bat egingo dugu. Orduan, hortxe duzue irakurketa. Ze esango zenukete? Nola hasi behar da irakurketa bat? Nola animatzen da esatera? Pentsatu pizka bat, itxarongo dut. Hasi behar duzu ja irakurtzen? Ala beste zeo zer egin behar da? Ikasi da duzu? Oso ondo. Lehenengo estrategia, bai? Izenburua ikustea da. Filotea. Izenburuak zeo zer esaten dizu? Beraz, zein da bigarren estrategia? Oso ondo, irudiak, marrazkiak ikustea. Baina beno, nahi baduzu lehenengo marrazkiak irudiak ikusi, eta gero izenburua berdin da. Eta zer ikusten duzu. Ematen du baso bat dagoela, pertsona bat, ez da, botatzen, gero bestean zuhaitz bat, begiratu hostoak, hor erortzen, kolore desberdinak, auskalo ez egizango den. Gero, nekin batera, zenbat esaldi ikusten dituzu. Hori hirugarren estrategia da, ezta? Bai? Begiratu pizka bat, zenbat ideia, nortzu dauden, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, eta 15. Baina gian ja, ipuin honetan, gauza berri bat gertatzen da. Amaieran zera gertzen da. Oso ondo, egilea, nork idatzi duen ipuina, eta batzutan hauz ere ikusten badugu, pista batzuk izan alditugu. Emma Wolf da, bai? Moldatuta dago testua. Eta beno, azaltzen digu pizka bat, bai? Kasu honetan agian ez, baina Txano Gorritxoren ipuina irakurtzen badugu eta amaieran ikusten badugu Txano Gorritxo, errezagoa izango da, ezta? Eta gero estrategia gehiago daude, agian, esan. Hori da, nola hasten da ipuina? Eta nola bukatzen da? Hasieratik amaierara pista bat ikusten duzu? Maten du hor, salto egitea, ala ez egitea, amaieran badirudi baietz, eta zeo zer esaten du udazkenekoa, eta hostoak, orduan, nor da protagonista? Ze filote itxagian ez dakigu zer den, edo ez dugu lertzen, zer den Monter esan nahi duen, ez da? Duen ze izango da, hauze, ala hostoak. Oazen poliki irakurtzera. Nahikotxo estrategia egin ditugulako. Bai? Pausatu bideoa, eta zuk lasai irakurri, eta bizpairu aldiz egin. Itxarongo dut, pausatu. Eta orain, nire txanda. Zirt alazart, filoteak erabaki garrantzitsu bat hartu behar zuen. Bota egingo naiz, ala enaiz botako. Berantz begiratu zuen. Ai ama, zore abiatu egiten naiz. Eskuak elkartu zituen, begiak itxi, arnasa estutu, abiada hartu zuen, eta etzen bota. Zer egingo dut? Belaunetako babesak, eskumurretako babesak, eta kortzozko zapatak jarri zituen. Baita kusin handi bat ipurdian ere. Jamazen bat gauza. Banoa, 1, 2 eta etzen joan. Kaskoa jantzi zuen buruan, eta jauzgailua
bizkarrea. Azkenik, betaurrekoak jantzi zituen. Orduan, bai, salto egin zuen, eta poliki, hegaz erori zen biderdia. Izan ere, filotea bezalako hostoek gehiegi pentsatzen dute, baina azkenean, udazkena heltzean, animatu eta bota egiten dira. Agian lehenengo aldiz irakurri duzunean ez duzu hain ondo ulertu. Baina agian bigarren aldiz, hasi zara pentsatzen. Pero filotea izango da hosto bat. Bota nahi duen hostoa. Eta azkenean botatzen denean udazkena dator. Baina zer, hostoa urtean zehar ez da usartzen. Azkenean noiz botatzen da hostoa. Zer egiten du, ezta? Beraz, galdera batzuk daude, lehenengo eta errezena, nor da protagonista, orain bai? Beste bat, gure protagonista animatzen da botatzera? Botatzen da segidan? Zergatik? Eta beno, azkenean, zergatik botatzen da? Zein da arrazoia? Oso ondo, protagonista filotea da, ezta? Hosto bat, omen da. Naiz eta ziran pentsatzen dugun, ezta? Horrela irudi honetan agertzen den moduan botatzen dela, ezta? Baina gero poliki konturatzen gara. Eta ematen du. Hau sartzen da. Hori bai, kostatzen zaio pilo bat, ezta? Eta irudi hau irakusten badizuet zer? Ikusten duzue kaskoa, ikusten dituzue kortxozko botak, eta besteak? Bai, ezta? Ai. Beno, galdera hauek erantzutera animatzen bazarete, aurrera! Zen, orduan, neska ala hostoa? Eta ze erabaki garrantzitsu hartu behar izan zuen. Zein zen? Hori da, botatzea, ezta? Eta, nondik egin ote zuen salto? Non hasi zen? Beno, ziur nago primeran ulertu duzuela, zegera otobeto irakurtzen ari zarete. Beste bat arte!